Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, ez, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko horik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much. Kaixo lagunak, gaur salbatzaiez hitz egitera gatoz. Europatik fasismoa erauzti ez duten hoien inguruan. Fasismoa erauzti behin betiko. Behin bai, baina betiko hoien ez. Eta horri esker ondoren mendebaldeko privilegiatuei, gure dirua behar ez ditugun gauzak erosteko, gera eman ziguten hoiei hori egingo diegu. Violentzia masiboki eta diskriminatuki erabili zuten gizon hoiei, baina indarkeria ona. Hori da, bai. Bakizu, Euskal Herrian ondo daukigun hori. Violentzia oso txarra da, datorren lekuti datorrela, baina ez beti. Bala orok ez du etika karga bera. Beraz, gaur itzengo dugu aliatu ez. Feminismorenak, baizik eta besteak. Bai. Bigarren mundu gerrako aliatu ez itzengo dugu. Azken aldian hori, bigarren mundu gerraren amaierako, hainbat gertakizunen 80. urte hurrena ospatzen ari dira, gara, ez dakit nola esan. Garete. Bai, udan, Japoniaren errendizioa ospatu genuen. Abuztuaren 15 uste izan zela, egun batzulenago Hiroshima eta Nagasakikoa gertatu zen, baina errendizioa da, ospatu. Japoniaren errendizioa ospatu, ez? Berez, bere horretan badu grazia. Gero, urtarrilaren amaiera aldea Auschwitzen liberazioa, duela gutxi Parisen liberazioare bai, otsailaren erdialdean orantxe Dresdenen bombardaketa ere, ez? Eta zuk esan bezala hori, guk ere, gu eta zibilizazioa eta dena salbatu izana, ospatu nahi dugu. Hori da? Bai. Guan izan bagina, zuta biokor, lubakian sartuta. Ez dakipa. Halako fuska pale bat hartuta, nazien kontra, ikusten dute egora, Nik ez oso ondo ikusten ere burua hor. Kontua da, eskerrak ez geundela gu, beste batzu salbatu gintuzten, eta gaina mundua salbatzen aliatuak munduko onenak izan ziren, eta salbazioaren errekor eta marka guztiak hautsi zituzten, eta horri buruz hitz egingo dugu. Eta horretarako, duela gutxi beste, 80 urte bete dituen beste leku batera, beste gertakizun batera joango gera, Alemaniako Pforzheim hirira, Baden-Württemberg estatuan dago. Egun 120.000 biztanle inguru ditu eta duela 80 urte, 70.000 inguru edo. Eta hau gertatu zen, 80. urte muga bete da otsailaren 23an. Tejeroren estatu kolpearekin batera. Eta, iluntzeko 8 aldera, pixka balenago, hegazkin aliatuak, hirira iritsi ziren eta hiria bombardatzen hasi ziren, bomba su eragileekin. Eta
egia da erasoak sarraskizugarria eragin zuen, eta baino, eta oso denbora gutxian gainera, baino egia da, Pforzheimen gertatutakoa nolabait ere itzalean geratu zela, egun batzulenago, hilaren 13-tik 15-era, aliatuek Dresden bombardatu zutelako, eta hori delako, ez, mugarri ezagunena, ez? Nahiko ezaguna da. Bai. Eta Dresdenen gertatutakoaren berri jaso zuen idazle estatu batuar batek, Kurt Vonnegutek, eta bera izan zen hori, Dresdeneko suntxiperaren lekuko, zuzenean, Bigarren Mundu Gerran armadarentzat, estatu batuar armadarentzat, beraz aliatuen aldearentzat begiztatzaile lanetan aritua zelako, eta une horretan Alemaniarrek Dresdenen preso zeukaten, ez? Eta... Sorte txarra. Bai. Beste gartzela bateren amatea bazuten. Bai. Beha zirikatea zen, eta berak azaldu zuen zer eragiten duten bomba su eragileek, ez? Ze pentsatzen dugu, ez? Bai, estandata zu. Sua, bai. Dena erretzen dutela, ez? Eta sotoetan eta babeslekuetan topatu zituzten milaka gorpu, ez? Egun horietan topatu zituztenak, ez zeuden erreta. Pentsatu daiteken bezala, ze Vonnegutek deskribatu zuen moduan, soto haiek bihotzekoak jota hildako jendez betetako tranbiak ziruditen. Zergatik, bomba sueragileek, konbustioan, ez sueragileek, edo zein zuk, ez, konbustioak oxigeno asko konsumitzen du. Eta azkenean Dresdeneko biktima gehienak itota hil ziren, eta ez erreta. Eta Vonnegutek hildakoen inguruan datu gogor bat, lazgarri bat ere bota zuen, eta esan zuen literalki Europan inoiz azkarren egindako sarraskia izan zen. Hildako pertsona kopuru handiena denbora gutxienean eragin zuena. 125.000 biktima ordu batzuetan. Sarraskia handiagoak izan dira, esate zuen Vonnegutek, baina mantsoagoak. Kontua da, Vonneguten datuak ez direla errealak. Ez dago datu zehatzik, baina gaur egun bombardaketa hortan 25.000 pertsona inguru hiltzelerak. Bueno. Bai. Euskeria, 25.000 bakarrik. Bueno. Bai. Zarautz oso bat. Eta gainera, erasoa 3 egunez luzatu zen. Otsailaren 13-tik 15-era, beraz, ainazkarra ere etzen izan. Bai. Eta horregatik jo behar dugu berriro epedutako Pforzheim irira. Baina, hau dena azpimarratu behar da, jendeak ez desan aztu, demokraziaren izenean. Hori da, bai. Beraz, bueno. Bai, 25.000. Bueno, bai. Demokratok askoz gehiago gara. Eta ginen. Bai, hori da. Eta Pforzheimen ere askoz gehiago ziren, aliatuak iritsi baino lehen. Eta Vonnegutek aipatutako marka hori ere errez gaindituko zuen, erreala izan balitz ere. Ze 20 minututan 17.600 pertsona hil zituen erasoak, aliatuen erasoak, eta kalkulatzen da Dresdeneko erasoak hiriaren, hiriko biztanleen 105 inguru hil zirela eraso hortan, eta Pforzheimen aldiz 125, osea, laurden bat hiltzela. Lauti bat. Eta aurrez ere, beste gertakizun batzu, beste bombardaketa batzuk ere egin zituzten aliatuek, esaterako 1943ko uztailean Hamburgo airez erosotu zuten, eta horre Dresdeneko marka hautsi zen, ze 30.000 hildako eragin zituen, gau bakarrean, eta gero ondoren, Lester beteko da ere urte hurrena, 1945ko martxoaren 12an, Poloniako hiri batean, izena esaten nahiko zaila da,
saiatuko naiz, Isfinoiztxe, Bai, ondo. bai, Google igaletu diot nola esaten den, eta ensaiatzen aritu naiz. Isfinoiztxe. Ba, hor ere ez dago datu zehatzik, baino seguru markaren bat hautsi zela, ze ordu erdi inguruan milaka eta milaka pertsona hil zituzten bombek. Bera zergatik kejatzen gara inbeste horren gazan egiten ari direnak, ez da? Bai. Zer da hori ba? Baina, Gure historian. Pixka mantxoago ari dira, ez? Gainera, purka-purka. Bai. Bueno, garai berriak. Eta gero kontuan hartu behar da, Boneguteke bota zuen marka hori, eta aipatu ditugun datu guztiak Europara mugatzen direla. Ba, bakigu ze eurozentrista garen, ez? Eurozentrismoa Bai, barruan. Japonian zer gertatu zen, ez? Bai, hori da. Esan dugu, ez? Abuztuaren, hilabete batzure nagoa, abuztuaren hasieran. Movidaren bat izan zuten. Hiroshima eta Nagasakin, bomba atomikoak bota zituzten. Hori. Bai. Eta karo, horrek bai marka guztiak txikitu zituztela, hor guztira 129.000-tik 256.000 hildako zuzenean izan ziren, bi estanden ondoren, zuzenean, ze gerora radiazioak eragindago guztiak kontuan hartuko bagenitu. Eta, bueno, aipatutako errekor guzti hauek, esan dugu, aliatuek hautsi zituztela, beraz, irabazle zintzoen, ez, bandoak, eta zuk esan bezala, beraz, hau edanak, erabat justifikatuta daude. Hori da. Naziak alagu, zentzu dira hobeak. Egia da, holokaustoak pixka bat laguntzen dula debate hortan, ez? Baina esatekotan gu gara honenak. Hori da. Ez, nazien alboan. Bai. Orduan honenak izan behar dugu, maila eta arlo guztietan. Hori da. Ez dio gutxiko ere bai gainera lorpen hori haientzat, ez? Zeinekin dituen gehien. Hiltzekotan. Eta azkarren. Hori da. Bezala gure kapitalismoa. Hori da. Bezain fite. Bai. Beraz, hori, erabat justifikatua, aliatuek egin zuten guztia, nahi historia zaleontzat, nik uste badala beste aliatuen ekintza bat, justifikatzen zailagoa dena, eta da 1943an Pompeia suntsitu zutela. Aliatuek piztu zuten Sumendia? Bai, ez Sumendia zuten piztu, eta arrazi duzu, ez bate baino gehiago esango du, ez Pompeia Vesubio, ez? Vesubio Sumendiaren... Vesubio nazia zan? Ez dare. Baina, ez... Vesubio zan sumendi bat, garai hortan etzekiten arren, Sumendia zala. Herkulanoko eta Pompeiako bizanek etzekiten. Gero berandu konturatu ziren. Bai, pizka berandu. Eta, hori ez, hori kisto ondorengo 79. urtean izan zen, esan bezala, Vesubio mendiak eztanda egin zuen, urriaren 24an, luzaroan zalantza egon da, urriaren 24an edo abuztuaren 24an izan ote zen, baina ikerlariek frogatu dute arrastoetan eta udazkenean izan zela. Eta... Oso garrantzitsua, ez? Ez, baina. Udan da udazkena, bueno. Baina, bueno, datu horiek ere, ez? Claro. Ikertu behar da. Hori da. Eta badakigu Pompeia eta Herkulano ere bai, errautsetan estalita, ez? Geratu zirela. Ordura arte, Erromatar Imperioko oso hiri oparoak ziren, biak eta mapatik, naiz historiatik, erabat ezabatu ziren, 16. mendera arte. Hori ez, Pompeiarrentzat zorigaiztua izan zena, arkeologo eta historiarentzat, hori, zorion bilakatu zen, arrastoak aurkitu zituztenean, ez? Bai. 1550an topatu zituztenen arrastoak, indusketa lanak 1728an hasi ziren Herkulanon, eta gero 10 urte geroago Pompeian, eta azkenean, gainerako erromatarririak ez bezala, Pompeia eutsi zion, ez? Baineko ondo du. Mendetan inolako aldaketari gabe, errautsetan, ez? Hautsetan, hori ez, kontserbatuta. Gozo, antze. Dira eskuak antzalekuetan, hau
Baina esan dugu aliatuek ere suntxitu zutela Pompeia, eta zehazki 1943an izan zen, ez zuten guzti suntxitu, baina bai erabat suntxitzeko zorian egon zirela azternategia, eta gainera aliatuen bombek Besubioko errautxe baino, ez, begurune gutxiago izan zuen arrastuekin. Errautxek mantendu egin zuten, bai. Zel buru militar dago Pompeian? Horre, abalantxe operazioaren barruan izan zen, Salernon hartu nahi zuten aliatuek, eta ez, Salernon lehorreratu aurreko ekintzak izan ziren. Napoli eta inguruak bombardatu zituzten, eta zerare bai, insula edo, Herkulano eta Pompeia zeuden aztarnategia ere, horre, esaten zuten, 8 egunez edo bombardatu zutela, eta 180 bat bomba bota zituztela, edo estanda egin zutela, eta imaginatu, nolako kalteak eragin zituzten, ez? Garai hortan, Pompeiako superintendentea zen Amedeo Maiurik, konturatuta zerratzen ari zen, mezua garbia helarazi zien ez aliatuei, zehaieka izien bombardaketan, baizik eta herrialdeen neutralei, eta mezuak horrela zioen, Pompeia gizon eta emakume guztiontzat sakratua den monumentua suntsitzen ari den indarkeria itxu eta krudela eten behar dugu. Eta etzen eten, herrialde neutralek entzungorre egin zuten, eta orduan Italiako kultura ministerioak ondamena argazkien bidez, dokumentatzeko beharrezkoak ziren kristalezko plakak bidali nahi zituen, baino ez zuen hori lortu, eta, gogoratu behar da, Italiar gobernua ja ordurako gainbera baitzetorren, abalantxe operazioa izan zen 43ko irailean, eta okerrez banago, uztailean erori zen Meloni, ez? Mussolini. Bueno. Bai, lapsusa uberrarria. Eta Vittorio Emanuele bigarrena jarri zuten, uste uztailean 25ean izan zela. Beraz, handi gutxira, gobernuak ez zeukan baliabiderik, ez zeukan aukerarik materiala eramateko aztarnategira, Pompeiara, eta horregatik oso argazki gutxi daude. Bilatzen baituzue, oso argazki gutxi daude bombardaketen eraginena. Geratzen eguna da, Maiurik, superintendenteak... Txau guapo, ni handitan superintendentea esan nahi. Bai. Izen titulu hona da, Bai. Honek egin zuen, bere lana ondo egin zuen, eta aztarnategiko plano batean markatu zuen bombak nonen hori ziren. Eta besteak beste, adibidez, Venusen etxe ezagunean eragin zituen kalteak, bomba batek, eta oraindik ere bombek utzitako arrastoak ikusi daitezke hori Venusen enaz oroitzen. Etxean. Han egon ginenean. Ez dut uste hori azpimarratzen dutenik, gida turistikoek eta. Baina behintzat, Venusen etxeak zutik eutxi zion, eta beste eraikin eta objektu batzuk ez zuten alako zorterik izan, Foroko arkuak, Romulo eta Remoren etxea, Triptolemorena, hoiek erabat suntsitu zituzten, Dianaren etxeko zati bat ere bai, Epidio Ruforen etxeko atrio derra ere galdu zen betirako, eta gero Pompeiar museoa ere desagertarazi zuten. Museoaren barruan, imaginatu zenbat objektu zeuden, eta betatik asko busera bat galdu ziren betirako. Bueno, bai. Hautxari hauts. Bai, gero gaina beste gauza bat geratu zen. Momentuan, eragindako kalte ez gain, bombek lurzerua astindu zuten, eta erainkin askotan eta egitura askotan arrakalak agertu ziren. Ezetasunak, euriak, arrakala horietan badakigu zer eragin duen, eta adibidez fresko asko erabat ondatu ziren, ez? Horren ondorioz, urrengo urteetan edo. Eta gainera, gaur egun, oraindik industrien ari dira, aztarnategia, lehertu gabeko bombak ere aurkitzen dituzte. Hori ez da berrietan agertzen, albistetan, baina hor dago. Eta gainera, hauek, xetasun hauedanak oso da urte gutxi jakin arazi dituzte, ez? Eta arkeologoek uste dutena da, sekula ez dugula jakingo, benetan bombardaketa horrek zenbatenako kalteak eragin zituen Pompeian. Batetik,
erasoen ondorioak ezkutatzeko alegina egin zutelako, ez? Azkenean aliatuen irudia ezkaltetzearren. Eta bestetik, Maiurik egin zuena zen, plano batean, ordu arte industua zegoena, ez? Jaso, eta hor erori zien bombak, baina, klaro, ez dakiguna da, oraindik industu gabeko eroimuetan, Zer gertatu zen? Oin dela egun gutxi, lehengo astean atera da berri bat, fresko bat, Dionisori eskenitako fresko oso berezi bat topatu dutela. Imaginatu, oraindik ere topatzen badima dituzte gauzak, zenbat galdutu zen, bai, aliatu esker. Bueno, historia errepikatu egiten da. Oen dela gutxi ere bai, hilabete batzuk, oroitzen ez, Libanoko, ez naz oroitzen ze, erromatar garaiko ingurune ezagun bat, bomba ez josita gertu zen, bomba zionistez josita gertu zen ingurune guztia. Baina horiek ere justifikatu daukate. Bai, gure izenean. Agian gure bombak dira eta guzti. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.